San Mames barria eraikitzen ari diren honetan, orain artekoak 100 urte beteko ditu. Katedrala 1913ko abuztuan inauguratu zen, eta Atotxako futbol zelaia 3 hilabete geroago. El Athletic y la Real ya posaban juntos. Inoizko hitzaldirik onenen artean dagoen honek ere 50 urte egingo ditu aurten. Martin Luther Kingen berba hauek pauso garrantzitsua eman zuten Estatu Batuetan, eskubide zibilen alde. Urte berean hil zuten John Fitzgerald Kennedy Estatu Batuarrentzat kolpe gogorra izan zen. 50 urte igaro dira, baina oraindik argilun ugari da bere hilketaren inguruan. Argazki hau orain 25 urte egin zuten Jose Antonio Ardanza lehendakari zela. Legebiltzarreko alderdi guztiek herri batasunak izan ezik, Ajurieneko ituna sinatu zuten. Ohe honetan egin zituen 20 urtetik gora eta bertatik abiatu zuen arrakastarik lortu gabe eutanasiaren aldeko borroka. Ya que yo no puedo suicidarme por mí mismo, la eutanasia siempre es un acto de amor. Azkenean orain 15 urte Ramon San Pedrok familiaren etxetik kanpo eta Ramon Amaneirok lagunduta hiltzea lortu zuen. Urte horretan bertan sinatu zen hemen Lizarrako ituna. Indar abertzaleak batzeko lehen saiakera gisa hartu zen. Ondoren etak suetena iragarri zuen. Pasaiako marero ontzia 8 marinel zituela ondoratu zela ere 10 urte dira. Kolpe gogorra izan zen, baina lege aldaketa ekarri zuen. Ordutik 3 urtetik 3 hilera jaitsi zen norbait itsasoan desagertutzat emateko epea. 2003an Auzitegi Nazionalak egunkaria ixtea agindu zuen. 10 pertsona atxilotu zituzten, etaren enpresa egituraren parte izatea egotzita. Euskal gizartearen erantzuna ikustekoa izan zen, milaka pertsona irten ziren kalera, egunkaria aurrera lemapean. Argumentu horiek erabilita agindu zen Irakin baditzea orain 10 urte, irudionek Saddam Husseinen erregimenaren amaiera irudikatu zuen. Jose Couso kameralaria handik egun gutxira hil zuten nazioarteko prentsa hartzen zuen Palestina hotelaren aurka egindako erasoan.